Lehoako epako irakasle eta ikaslentzat zorionak. Inoiz ez da berandu, bihotza piztuta dagoenean. Adina ez da hesia, ez da helmuga, ez da resi. Eskola ez da soilik haurentzat, zu ikaslea zara beti maizu. Eleko taldentzat zoriona, mundu zabal honetatik. Ametsak bizkarrean hartuta, urruneko haizeak ekarri zaituzte. Sustraiak bihotzean, eta bihotzean erimina lan eta egunak luze. Gauak izil eta hotz, baina ikasteko zua piztu da zure baitan. Zoriona eta ongi etorria, irakaslei ere zorionak. Derioko alaba ama eta biandrearen Jolandarentzat. Jon Olivares portfolioaren bihotzarentzat zorionak. Helduen ametsak loratzen dituzuen, Erandioko Jotze, Ignacio, Marta, Mari, Jose, Fernando, Alexa, Sir, Ana, Maiterentzat zorionak. Bizitzaren eskolan erakusten duzuen, Lamiako Komarga, Iratxe, Maribel, Ana, Luis eta Ikerentzat zorionak. Getxon Zabaia erori arrentzutunik mantendu duzuen, gogoagatik Karmele, Edurne, Sandra, Ibon eta Itziberrentzat zorionak. Talo, Globo, Bingo, Pastekin bizitzaren, Ibai sakonak zeharkatzeko, zubia bihurtu zarete. Mungiako Susana, Ander, Anabel, Iraia Izaskun, Agustinentzat zorionak. Gogo galdua piztu egin eta hulak indartsu bihurtu duzue. Sopelako Pilar, Maria, Marga, Eli eta Marinarentzat zorionak. Bideo egile eta urte sabatikoen nagusia, Dengazkarentzat ekaitzentzat ere zorioak. 60 hamarkan sortutako, 60 udaberi, 60 negu duten, zuzendaritzaren parte zorioak.